jotzen dugu zera esateko. Ekimen honek lortu nahi genituen helburuak nahikoa eta sobera lortuak direlakoak gaude. TS eta gure eskualdearen egoera azeleratu eta lehengo planora ateratzea zen gure helburu nagusia. Eta argi gelditu dira egoera birautzeko alternatiba zeintzu diren. Argi gelditu da TS-ko Urola Kostako eskualdea bizi duen egoera zein den eta Arantxa Tapiak hilabete luzez daramakigun borrokaldia dirauenetik lehengo aldiz egin ditu guri buruzko adierazpen publikoak. Berarentzat existitzen garela dirudi orain. Beti aldarrikatu dugu TS-ko langile gerala. Kanpoan nahi gaituzten arren eta TS-ren aldeko autua aspaldian egina dugu. Ez da gure nahia ezer oztopatzea, modu eraikitzailean bitartekoa jartzea baizi. Bide batez eta Arantxa Tapiak gure eskualdean bizi den salburuari TS-ko langileriak zela helarazi dio. Berak asteartean egineko adierazpenak gezurrak dira. Ez garela sekula berarekin bildu. Eusko Jaurlaritzarekin bildu garen apurretan lan eta enplegu sailaren bideratuak izan gara. Instituzio oso batean aurpegia zuritzeko. Eta hauek elkartasuna solik eman digute. Behar duguna ordea konpromisua da eta ez elkartasuna. Elkartasuna senide eta lagunak ematen digute. Ez da sekula gurekin harremanetan izan. Eta jakin badaki oso ondo azira-aziratik kriminalizatuak izan garela. Eta ejemplua ametsakau, kriminalizatuak itxabek. Horretzien daude. Bilera hori enpresaren bideragartasuna zitzegiteko omen da. Horren beste, demoran eskatu diogun langileok egoteko eta proiektu batean inguruan eta etorkizun posible batean baitan jarduteko aukera guztiak aldutuen ean. Eta garrantzitsuena, TS bideragarria ez dela dio. Orain dela hilabete batzuk ordeak kontrakoa zioen enpresak eta negoziatzeko lehengo bileran bapatean erabakia aldatu eta itxiera planteatu zigun. Baina hemen norketan nola erabakitzen du enpresa bat bidegardia dan adara ez? Enpresa ezagutzen ez duen inongo saiakerarik gabe aritu duen administradore konkursal batek? Badirudi aspaldi norbaite bere bulegoko butakatik erabeki zuela TS ez zela bidegarria eta 150 langile pobreziara joango zirela. Arantxa Tapiak ondo dakien bezala Jaurlaritzak parte hartu du. Sektore bereko enpresa batean akzionistek duen eta lan berdina egiten duen beste enpresa bat diruz lagunduta. Beraz argi ikusten da eure jokua nondik nora doan. TS-ko langileen ustez aspaldite ikusten dugu gauza bat bestera doala. Arantxa Tapiaren adierazpenak, numero giza eta euren interes politikoan arabera nahi gaituen gobernu baten aurrean aurkitzen garela alegia. Hala eta guztiz ere, idatzi honen hasieratan aipatu bezala, ez dugu ezer oztopatu nahi. Eta beti bezala gure egoerari irtenbide emateari begira, ateak irikita jarraitzen dugu. Eurekin bildu eta egiazko bidegartasun plan bat burutzeari horretakarren proiektu egonkor bati lotua izango dena beti noski. Bada garaia poltronatik herrira jatxi eta benetan gertutik ezagutu dezaten euren herriaren eta eskualdearen bizi eta egoera anker eta gogorrau. Hau horrela amaitutzat ematen dugu itxialdia. Baina ez dugu inondik inora bastartzen berriro horrelako ekimenak egitea. Beharrezkoa bada. TS-ko langilearenak ez baitu egin oraindik. Bertoko langileak izaten jarraitzen dugu eta TS-gatik lanean eta mobilizatzen jarraituko dugu. Eskualdean jaso dugun elkartasuna argi gelditu da ez direla gure lanpostuak galduko direnak. Eskualderenak baizik. Egun hauetan jasotako babes eta atxikimendua ikaragarria izan dira eta etorkizunari begiratzeko indarraz boa dira guretzat. Gaurko egunarekin bat, borrokaldiaren pozaz goaz langilearen eguna eta honetan mobilizatzera. Eta hemendik egiten dugu herritar orori gaurko mobilizazioetan parte arte dezan. Borrokatzea merezi duelako eta borrokan elkarreko...